Kaixo denoi, asteko albisteen errepasoa egitera gatoz, martxoaren 13 da eta hasingo gara. Bermeoko udaletxea konpontzeko lanen lehenengo faseagaz hasi dira aste honetan. 2013ko apirilean Bermeoko Alde Zaharrean piztu zen sutean kaltetu zen udaletxea. Bermeoko udaletik jakinarazi dutenez, lehenengo fasean eraikinaren barruaren zati bat hustuko dute eta egitura berriaren lehenengo fasea eraikiko da. Lanok egiteko epea 5 hilabetekoa dela azaldu dute. Bestalde, lanok iraun bitartean, udaletxeko aurrealdea itxita egongo da goiko plazako kioskoraino. Oinezkoentzat zein ibilgailuentzat zarratuta egongo da herritarren segurtasuna bermatzeko. Izan ere, udaletxearen aurrean garabia bat ezarriko dute lanak egin ahal izateko. Horren ondorioz, Alde Zaharreko zirkulazioan zenbait aldaketa egin behar izan dituzte. Udaletxea berreskuratzeko lan horiek Aseguruaren eta Bizkaiko Foru Aldundiak aurreikusi gabeko gastuen ataletik emandako diruagaz finantzatuko dituztela jakinarazi dute. Orain, Bermeoko udala udaletxearen berreskuratze lanen bigarren fasea egin ahal izateko finantzazio bilari da. Diru hori lortzea beharrezkoa dela esan dute udaletxeko eraikina berreskuratu ahal izateko. Auzoetan bizi diren bermeotarrei erraztasunak eman asmoz, auzo-taxi zerbitzua ipiniko du martxan Bermeoko udalak zerbitzuri, apirilaren 1 aurrera egongo da erabilgarri. Agirre, Almika, Arane, Arronategi, Artika, Demiku, Gibelortzaga, Kurtzio, Mainu, San Andres eta San Miguelen bizi diren herritarrek erabiliko dute auzo-taxi zerbitzua. Udaletik azaldu dutenez, zerbitzu hori erabiliko dute beste garraiobide bat erabiltzeko aukerarik ez dutenek, eta gauez ere erabiliko dute larrialdiko kasuetan soilik Bermeoko osasun etxera joateko. Bermeoko udalak auzo-taxiarekin eskainiko den zerbitzuaren tarifaren 75% ordainduko duela jakinarazi du. Gainentzeko 35% bezeroek ordaindu beharko dute. Zerbitzua erabili ahal izateko, auzotarrek txartel pertsonal bat eskatu beharko dute beraz bulegoan. Zerbitzua erabiltzen dutenean, taxilariari erakutsi beharko diotena. Txartel hori, hilaren 23 aurrera eskatu ahalko dute. Eguaztenaz geroztik, Enekoitz Bastieta 38 urteko gaztearen bila ari da ertzaintza. Martitzenean ikusi zuten azkenengoz. Martitzenean bizikletan ibiltzera zihoala abisatu zuen 38 urteko gazteak, eta orduz geroztik haren barririk ez dute. Etxeko atea zabalik eta armairuak nahasita aurkitu zituzten, eta haren furgoneta eta bizikleta falta dira. Ertzaintzak ikerketa zabaldu du, eta inguruak miatzen ari da. Ondarroako komisaldegiko patruiak ere ari dira lehartibain bilaketa egiten, baina datu nahikorik ez dutela dio segurtasun sailak. Uraren inguruko sentsibilizazio kanpainari amaiera emango diote martxoaren 22an Bermeon egingo duten jaialdiarekin. Aurkezpena egiteko bildu ziren Eguaztenean Bermeoko lameran. Uraren inguruko sentsibilizazio kanpainari amaiera emango diote martxoaren 22an uraren nazioarteko egunean Bermeon. Eguaztenean egin zuen Busturialdeko Ur-Partzuergoak jaialdi horren aurkezpena Bermeoko lameran. Martxoaren 22ako goiz osorako egitaraua prestatu dute. Kale jirak, krosa, txokolate jana, egun horretarako gainera, abesti bat eta bideoklipa sortu dute Kensazpi Deuskiz eta 22 metro kuadro musika taldeen laguntzagaz. Eta flash moba ere, grabatuko dute martxoaren 22an. Gernika Lumoko EH Bilduk Begoña Landa aurkeztu du hurrengo hauteskundetarako zerrendaburu. Jose Mari Gorroñok koalizioa utzi du eta zerrenda independente bat osatuko duela aurreratu du. 2015ko maiatzaren 24ko udal hauteskundetan izango da Gernika Lumoko EH Bildu. Hala jakinarazi zuten atzo goizean eman zuten prentsaurrekoan. Koalizioak beraz, bere hautagaitza aurkeztuko du Busturialdeko herri horretan ere, eta oraingoan, Aralarreko kideak ere izango dira zerrenda horretan. EH Bildurekin gaur egun alkate den Jose Mari Gorroño ez da koalizioarekin aurkeztuko, eta zerrenda independente batekin aurkeztuko dela jakinarazi du. Harekin alkate orde izan den Begoña Landa izango da koalizioaren zerrendaburua, eta hautagaitzak udaleko kide izan direnak eta direnak bilduko dituela esan du. Gernika Lumon gizarte politikak indartzea ezinbestekotzat joko du Landak, eta politika herritarrekin egungura dutela. Herritarren ekarpenak biltzeko lehen batzar irekia martxoaren 28an egingo dute pasealekuan. Kirolean aipatu Oinaizen korrika jente asko batu zuela pasaden Domekan Ibarruriko mendimartxa.
Urdaibai kopako lehen lasterketa egin zuten Domekan musikako Ibarruri auzoan. Neska zein mutil guztira 130 bat parte hartzaile izan ziren. Joseba Gabriel Ruiz izan zen lasterketako azkarrena ordubete eta 56 minutuko denbora eginda. Nesketan, Laura Veronika Carrillo nagusitu zen 2 ordu eta 5 minutuko denbora eginda. Korrika ez ezik, oinez ere egin zuten hainbat lagunek Ibarruri inguruan, ume, gazte zein heldu. Lasterketan zein mendimartxan guztira, 650 lagunek parte hartu zutela azaldu dute antolatzaileek. Beraz, parte hartzeagaz, oso pozik dira Saltzamendi kulturelkartekoak. Oro har Domekakoa, itzela izan zela esan dute, eguraldi ona lagun, martxarako gogoa egon zelako eta jai giro oso polita sortu zelako. Ereñon 3. master saria lehiatuko dute, zapatuen hainbat txirrindularik. Gernikez Alkarteak eta Ereñoko Gerendape Kirol Klubak antolatutako 12. Ereñoko udala sari nagusiaren ostean, Ereñok 3. master sari hartuko du zapatuan 3:30 aurrera. Antolatzaile gogorarazi dutenez, oraindik zabalik dago izena emateko epea kirolprobak.com webgunean. Hala ere, egunean bertan ere izena eman ahalko dela azaldu dute, beti ere gehienez 200 txirrindularik parte hartu ahalko dutelarik. Parte hartzen duten horiek dortzalak Ereñoko Arita Berri jatetxean jaso beharko dituzte. Eta asteburuari begira lekuek festivala gori-gorian da. Domekara bitartean, hainbat emanaldi, ekitaldi, kontzertu eta bar izango dira Gernika Lumoko lekuetan. Eta festivalaren barruan ezin aipatu barik utzi, astelenean Jose Alberto Batizeri egin zioten omenaldia. Irudi horiekin utziko zaituztegu, gogoratu datorren astean izango garela berriro zuekin. Bitartean, busturialdea.itza.eus atarian izango duzu azken ordukoan barri. Ondo izan.